Euskara baino hizkuntza txikiagoak ezautu ditugu, baita handiagoak ere. Baina hiztun kopurua ez da hizkuntza baten bizi indarra neurtzeko aintzat hartu behar den faktore bakarra. Bestelako faktoreak ere hartzen ditu aintzat Calvet barometroak, baina nor da Calvet? Googleen bilatzen baduzue, aurkituko duzue bere argazkia. Ez, hori margolaria da, eta gure Calvet Frantziako soziolinguistarik garrantzitsuenetako bat da. Izta ere, ez dago argazki zar horretan. Berako dago argazkia. Baizea, tira gora! Hauxe duzue Calvet, izen bereko barometroaren egilea. 500.000 hiztunetik gora dituzten munduko hizkuntzen bizi indarra neurtu du 11 aldagairen arabera, guztira 573 hizkuntza kontutan hartu. Eta hizkuntza horien artean, Calvet barometroak euskara 51. lekuan kokatzen du mazedonieraren eta letonieraren artean. Ez da markatxarra, Barometroak garrantzi handia ematen die internet eta sare sozialei. Wikipedian esate baterako euskarak presentzia handia du. 160.000 artikulutik gora. Bertan erabiltzen diren 280 hizkuntzetatik euskara 35. tokian dago, artikulu kopuruaren arabera. Twitter berriz, 38 hizkuntzetan bakarrik erabil daiteke, eta izue, euskara da horietako bat.